da, beste experimentu bat, honetan parte hartzen dugula baita ere inego eta ni. Ze lehenengoan parte hartzen genuen emera eta ni, baina zegoen ere aniekin egite erronda. Experimentu hau egin dugu, egiaztatzeko, ba, merkatariek burdina botatzen dietela zerealei eta ez dutela berez. Horretarako, iman bat sartu dugu barruan, eta plaka metaliko honetan honekin biratzea sortzen du. Eta honek movimentu hau sortzean zerealek duten burdin metala pegatzen da, osea imana delako metala denez. Bueno, bai. Imanera doa, bai. Eta hemen ikus daiteke dituen burdin partikulak itxatxi direla. Hauek dira Maria eta Uzue. Maria, aurrera. Eta guk pila batzuk eraiki ditugu. Pila batzuk eraiki ditugu. Korronte elektriko bat sortu dugu errazio kimiko batzuen ondorioz. Korronte hori sortu da hemen dagoen ospina txoroskiloan dauka magnesioa erazotu duelako. Eta horrekin hidrogenoa sortu egin da. Ikusi alda hemen nola reakzioa gertatzen arien eta ze kolore beltza hartzen duen zorrozkilloa. Baina, eta ikusi aldugu ere, korronte, oza, zirkuito hau irekitzean itzaltzen dela erloiua. Baita berriro jartzean, piztu. Egin, itzaltzen da, piztu. Piztu, eta Coca-Colarekin berdina gertatzen da. Baina honek voltaje txikiagoa du, orduan da zailago gauzak pizten. Deserta Coca-Cola? Bai, hori da Coca-Cola. Eta hau ospina bakarrik. Hori da. Osa, ospina zorrozkiloarekin, zorrozkiloa zer eskoa da? Magnesioa. Eta ere kobrearekin errazionatzen. Bai. Biekin. Eta Coca-Cola zerekin dinozue? Berdina. Berdina. Kobre eta... Hau da egiaztatzeko, ospina eta Coca-Cola antzear, ba, elektrizitatea garraiatu alde. Disoluzio ioniko batekin. Bai. Eta baita ere kalkula dezakegu zer voltaje daukan, eta horretarako... Horrela. Eta ikusten da ben. Da, bote honek. Da, hemen hiru pilak daukagu eta honekin bi. Irene eta Sergio. Bai. Ba, gu egiten dugu errezio bat elefanteen hortzetako pasta deitzen dena. Bertan erabiltzen dugu ur oksigenatuaren deskonposaketa erreakzio naturala eta hori aprobetsatzen dugu hemen erreakzio ikusgarri bat egiteko. Ur oksigenatua berez HBO bidenez deskonposatzen da HBO-n ur naturalean arrunta edaten duguna eta hobian, oksigenoan. Orduan, oksigenoa gaza denez, gaza burbuilak sortzen ditu. Eta gu erabiliko dugu ur oksigenatuaren deskonposaketa erreakzioa eta garbikaria botatzen aparra lortuko dugu. Orduan, hasiko gara ur oksigenoa botatzen. Gero, garbikaria. Eta gero, deskonposaketa erreakzioa berez oso geldo egiten denez, ba, botako dugu katalizatzaile bat, potasio joduro izenekoa. Eta hori haren disoluzioa izango da. Potasio joduroa disoluzioa eratu dugu eta hori erreakzioa arinduko du. Eta lortuko dugun erreakzioa potasio joduroaren laguntzaz izango da erreakzio zotermikoa, beraz bero askatuko du. Lehenengo zorain ikusi dugun bezala, ur oksigenatoa bota dugu. Gero, garbikaria botatzen ari dena. Garbikaria etxean garbitzeko? Bai, faria. Fairia da, arrunta. Gero, purpurina, kolorea apertzeko. Beraz, bere zaparra zuria da. Orduan horrela politagoa geratzen da. Nahin pizka bat nahaztetzen dugu. Eta azkenik, erreakzioa arintzeko, lehen aipatu dudan katalizatzailea erabiliko dugu. Potasio joduroa. Kontu zer, bero da. Dago eta ez dakigu nora aterako den. Eta hor dago. Denola ditu duze pasta de elefante. Elefanteko hortzetako pasta. Duen formagatik.
diruditzen dugu erabiltzen dugun hortzetako pasta, baina asko zandiagoa, orduan elefantena. A ber, saiakuntza guzti hauek egiten ditugu laugarren mailan, eta ba, gure lehenengo helburua da irakaslei hurbiltzea zientzia, eta ikustea zientzia ez dela gauza komplikatu bat, eta egin aldela, ba, edo hurbildu alzaiela erraz. Orduan, egiten ditugun saiakuntzetatik beti ateratzen dugu, ba, ondorio polita esan dezagun, baina baita sakonekoa, zen eta gustokoak dituzten egiten diren saiakuntzak. Orduan, bueno, behintzat ikusteko zientzia ez dauela guren gandiko zurrun, baizik eta saiakuntza arrunten bidez ikasi aldela bebai eta hurbildu aldela, gure kasuan batez ere fisika eta kimika. Orduan hemen ikusten da, edo ikusi duzu zelan egin den ur oxigenatuaren deskonposaketa. Orduan lehenengotan landu egin dugu kontzeptu bat, erreakzio kontzeptua, hori ur oxigenatuaren deskonposaketa erreakzioa dela, orain prestatzen ari dira berriro erreaktiboak. Erabili dugu katalizatzailearen kontzeptua bebai, zeberei ikusten dute erreakzioa motela dena adindu aldela katalizatzaile baten laguntzarekin, eta ikusi duzu ere erreakzio honetan askatu egiten dela beroa. Orduan landu egin da be erreakzio esotermikoen kontzeptua. Orduan bueno, naiz eta laugarren mailan egin eta batzutan ba kontzeptu guztiak ez izan maila horretakoak, ba ulertu egiten dute, eta batez ere ailegatu egiten direnean batzirroko bigarren mailara gogoratu egiten dute primeran laugarren mailan egindakoak. Eta orduan uste dugu ba guzti horrek daukala guretzat behintzat oso garrantzi handia.